banen gure kaspa saioko urteko azkena. Zer modu zaudete, Oso ondo. Oso ongi. Earki. Aizu, azte introa egin dozun, Ja, Julen. Julen. Artista, Julen artista. Templates! Oso ondo. Oso ondo. Bueno, gaurkoan ze, ekarri duzu ezarrai prestatu da? Bai, gaurkoan bai. Galdera da, ze karri ez dute prestatuta. Bueno, ez dakit Hemen- norra hasiko den gaurkoan. Ordenatu gara baki. Ez te gura baki. Baina gaur erabaki dezakegu Julen. Bai, Gaur bai, erabaki bai, dezakegu bai, gaur bai. Freestyle. Vale, gaur freestyle. Aurreratu genezaken gauza bakarra da, gaur zuekin batera matxak jango ditugula. Bai, hemen txazkagu, 12 match, 12. Nola ez dakigu, baino. Nik ez jango nago ditugu. ados, kaspa bat iruditzen zait, baina bale. Baina gure urteko azkeneko kasposidadea. Bai. Ez dakit, nork hasi nahi duen edo. A ber, Nik ez. nik pixkat jakinda zuek bi zer prestatu zuten. Zehose badakit, zehose. Zergaitik ez, Lander. Ez, ni beti azkena. Eta hau hitz egin da dago. Lander igual horrez, ez? Ez. Egin dutela Ni monotema beti azkena, hauek. porque behar dut denbora nibelak hartzeko audioakin eta gauza horiek. Orduan mesedez, Julen astea niri oberena iruditzen zait. Bale, bai, Julen, pasu. Bale, ba, Julen. Aurrera. Esuna. Gonbidatu azaude. Baina, lehen da bizi. Aurrera. A berra. Bueno, gure podcasta. Venga, Julen, txe mesedez. Gure podcasta. Olentxerok entzuten du. Barkatu, baina... Olentzero. Bai. Zeinekin du kurrin? Parragitan. Nik egin. Zerria lakoa. Bai. Zenbat gustatzen zaian espresio hori, kurri. Olentxerok idatzi dit. Bai? Eta, bai, eta opari bat bida digu. Ene. Bai. Ez da Ikatza ez eta Opari oparia. bakarra. Eta batek eramango du. Baina horretarako quiz bat egin dut. Bueno. Hau zer da? Haze nolako- sorpresa. Kaspa. Julen edo Olentzero. Galdera sorta bat egingo dut. Eta galdera... Hau ez horiek- dintzen nuen prestatua, Buki, Galdera ez? horiek ondo erantzuten dituenak, Zer? opari bat eramango du. Zer opari. A ver, beti gaude movida berdinekin, sebirra erakutsi, no seke... Zeriki behar dut. No seke, markara ikusten dugu, bueno, nik Olentxerok barkatu, dauka soluzioa. Zutan baneko, baso pertsonalizatua, ¡Qué polita! Beraz, Nune karri Julen. ze hostia. Ze polita. ¡Qué polita! What the fuck is that? Ai, ama. Hor. Begira, Ai, ama. Ze polita. Baina, noiz egin dezu hau, Julen? zutan baneko, ez, Olentxerok, a ver, behar bada, Utzi jozute hitz egiten. behar bada, Erakutsi. Olentxerok internetetik gauza bat eskatu zuen eta beste bat ekarri diote, ofertan zegoelako. Behar bada, ez dakit, Olentxero izan delako, baina Ai, ama, izan ze alda. ona. Jarra, Baina honetarako, Nik paper bat irabazi, eta boli bat behar dut. Claro, puntuak. Ai, claro. Joder. Dana Mobi- superprestatua mobilan- ikusten duzuenez. Korte. Vale, lortu dugu papera, lortu dugu poligrafoa, Listo. eta azter nolako edalontziak gaurko kuizeko saria, ezta? Bueno, Julen, momentuz, haze fin. Ibilizaren, Eta haze hasiera. Osea, hau ezin dugu gainditu. Hau ezin da hobetu, hau ezin da hobetu. Ez. Buf. Hemen jarriko ditut, errasti, Buah, ni kriston nervio dazkate, garaz, Uf. Bueno, ez dakit gaunetan kriston esatea ez den oso desegokia, ez dakit Zer ba? Lander zer utzi zaizu. Kristo hitza erabili behar da, ez da erabili behar. Cristo, ten piedad. Dena ondo. Ojo al Hasiko Cristo. gara, ordenean, zule lengoa, pa, Venga, va. Venga, ba, guatzen. Venga. Pi, musika, atención. Segunetan publikatu genuen zutan baneko lehenengo bideoa. Otsaiaren batean. Bai, puntu bat errastirentzako. Hori erresa zan! Zein daki hori, Zein oza. izan zen lehenengo bideo hori? Gertutik. Izena? Izena.
Kaixo, zutan, kaixo kao. Ez! Kao bat iritsi gara. Lander, Nik baneki zenbat programa izan zituen kaok? 3. Bai! Landeren Ia esatet lau, osea... Zenbat minutuko iraupena du? Ronda relampago. Gehien hurbiltzen dena. Zenbat baina dizu? zein, lehenengoak? Lehenengoak, kaoren lehenengo programa. Zenbat iraupena? Nik uste dut 30 inguru. Berrogei. Berrogei? Gure kaspa, oze zan? Kao lehenengoa. 9 minutu, olako... Errasti, irabazi du, 24 minutu. Joe! Bigarren puntu errasti Keto, gontzako. Zen ordena zu Ni berriro, ez? bai, ni. Ez. Ez, baina ronda relampago izan da. Hombre, bale ja, Zein izan zen gertutiken lehenengo gaia. Zer da gertutik? Gertutiken lehenengo gaia izan zen prekarietateak. Bueno, venga, gazteak eta lana, bai. Puntu erdi, barkatu, puntu erdi. Bai. Venga, bai. Hombre, badakit nik. Xo, Garazi, Venga. zein izan zen lehenengo tip kulinaria. lehenengo tip kulinaria izan zen mat cake hori. Puntu bat garazi entzako. Mac cake zen. Oh, ze ona. Hori esan dut. Beitu, Maten. sorta izan duzu lander. Bai, Oterren lehenengo programa nola deitzen zen abesten zuen neska? Fani. Ole! Oterreko zein talderentzako jarri genuen argiztapen guztia arrosa kolorearekin. Lapa. Arra, bai. Lau puntu errasti, oso ona. Kaoren bigarren programan esperimentu bat gauzatu genuen kalean. Bai, nik gaina. Esperimentuan ume bat aipatzen genuen. Bi izen Bai, desberdinekin. Ane eta Mikel! Aupa, garazi, bi puntu. Buah, hoi frikismo... Lander, nivela, Madrilen egon ginenean gure Bai, apartamentoa barra platoa zein auzotan zegoen, en plan... La Latina. Bai, La Latino! Madrileko diputatuen kongresuan gendenean, zerena zen antzengoen kontzentrazioa? Pentsio dunena. Jo, errasti... Full! Hau zaila da, A ver. Zenbat kostatu zitzaigun bakoitzari Madrileko bidaia. 300... Ronda relampago. Vale. Esango nuke... 308. Bakoitzari? Bakoitzari, Bai, Lander? Ya está. Zakit, oza, nik Mallorcatik etorri nintzen, tal... Zakit, berreun, 300, olako zozez. 120 inguru. 110. Serio? Errasti. Bakarrik 110. Ze gestio hona Gau ingenu. pasa genitun, zara karestia izan. Lander, nola amaitzen da Kao Madrilen bideoa? Azkeneko sekuentzia. Tiempo. Ronda relampago, ni. Ja, bera da. Ja, vale, ya da, venga. Bai. Ze pikati, gara. Azkenengo sekuentzia. Inoizterra Kao Madrilena. Ba, gebenean hor atikoan hitz egiten, eta esaten, zeingo ez zu bihar zu jungo zian mezetara, Garazi, eta... puntu bat. Serio, baina nola? Eskerrik Nola asko, goratzen dute hoi? eskerrik asko. Nik esan behar nun, norbait egontzela besten kara. Lander, bota zer gerta- aldera. Lander, bota. Zer gertatzen da Garaziren Donejakue bidea bakarrik bideoaren amaieran? Buah, asto Astoarekin. batek, emateio, oskada, oze, neska bati, olako zoze. Lander, lau punto, Garazi 3 punto, errasti, Zenbat. asko. Europa Hater edo Loverraren bideoan nor zegoen alde eta nor kontra. Nintzan Europa Lover eta Garazi Europa Hater. Jo, errasti, beste puntu bat! Zutan ban fan, Garazi, Joseba Idasokiren Zen oterrean zer erabili zuen Felixek bateriaren kasa isilarazteko? Ai, badaki. Jo, bai, ez. Gainazu zinan. Bai, baina erni tekniko asunto egin ez. Ez da zerbait teknikoa. Zerbait jarri zen bat kajaren gaina. Soinurik ez atera. Bai, ez da goratzen. Pasa palabra. A ber, nik arazo bat daukat. Eta gogoratzet Lapako kontzertuan Molotoven kamiseta jarri zala. Bai, egia da. Baina ez de gogoratzen, ea, Joseba Erazokin Ez. kontzertuan, Ez. ze jarri zan. Orduan, hain naiz pentsatzen, a ber, Nik uste dut A ver. dakidala. Kartera bat. Bai, bere kartera jarri zuen, tio. Vale, jode. A ber, Erasti mesedez. benetan, Bai, ja. Galdera teknikoak. Zenbateko disko gorra jarri genuen gure PC-ari? Ai, hori ja nik. Bosteun giga. Ez. Ni bakit, ustedet. Mila, A ver, venga. nik mila. Mila? Ronda relampago? Tera bat, Mila. Bai, 1000 giga. Tera bat, a ver, mila giga nork esaten du. Bueno, Ah, vale, pues, tera teknikoa bat, aldea, baina mila. berak esan du lehenago. Gato.
Osea... Aitu, ronda relámpago da el primero que diga Bai. Nik esan acierta. dut, nik esan dut. Ah, Nola ditzen da gure errealizazio sistema? Obes, Ez? Atem. Aten, Ai. Lander, Ronderlago. Eta nola ditzen da, nola du izena, grabatzeko erabiltzen dugun software. OBS. Ai, nik Beak esan du. nik bre. gauza No pasa hauek nada. guztiak Zein markakoa da gure soinu maila? Soundcraft. A ver, hau da pixkat, broma. Zein da gure kamaren marka? Canon. Bueno, Legria. Ole. Leika. Oh, puta, Legria. Bai, Legria. Nik erosin ditu. Errasti, igual dugu Venga. beste beste Ez kuestera. dakit. Nor izan da azkenengoa? Hasiko gara ja, venga, garazi. Garazi, bai, garaziri. Zein izenekin ezagutzen da Molotoveko kide hoia izana eta gure laguna Aritz. Izen, nola da? Nena, me saca bien. Nik badaki. Hiru aukera emango dizkizu. Zen artistikoa? Bai, Venga, Aritz Sound King, vale. Aritz Sound System, Aritz Bombo Club. Bombo Club. Falsa palabra. Venga. Aritz, osan dizagazan, Aritz Sound System. Hau, parande! Euskal Herrira erregea garrizuna. Venga, Erregea ekarriz. Aritz, barkatu. Erregea ekarriz. Lander, Molotov eta zutan ban... Lander Baina garazientzako zen. Ah, Molotov eta zutan baneko txosnetako kontzertuetan zein izan ziren metala eta japoniako gauzekin haste zuten taldea. Metala eta japoniako mobidak. hil norbait. Ez? Bai. Landerren erago baina. Nork ez Nork jan zituen Iker Elizegi txefak egin zituen muskuioak azkenenko Barkatu, nik ez negon eta hoi ezin da. Txoi, hau nara. Zaborrak. Nork jan nahi zituen Garazik, baino sekulako kiratxa zuten. De hecho, etxe honetan, Qué horror. Izan zan horrible, porque gero... superpasatuak zeuden, gainera erosi berriak ziren. Eta okerrena izan zan, gero hau edenak etxetik juntziala. Baina ni enitza jun, eta 3 egunetan usai aukin un etxean. Bai, oso txarra. Garazi, zenbat elkarrizketatu ekarri ditugu Zutamaneko kanalera. A ver, baina... Zenbat, totalera. Kontatu Baina, inbarra. Ez. Pertsona. Ronda relámpago, ez baduzu asmatzen. Vale, Hasi kontatzen, azkar. Bai. Amar, Ixo, behatzi. elkarrizketatuak. Azkar. Sebastian Martina, gero, Alai, eta Gora ikasle borroka. Zenbat zian? Lau. Zenbat? Lau. Ez. Lander. Horen izango ditut, Zazpi. Yes. Zortzi! Esta. Sei. Nola que elkarrizketatuak? Barkatu. Elkarrizketa bat burut... Ai, etxoinez, bost, eta gero barkatu norrekoa, aztu zaiz bost. Inork ez du asmatu. Behatzi. Bederatzi. Sebastian Arrieta. Martina Iarregi. Marke González. Irati Oiarbide. claro, Mayalen Madrilen. Sagüez. Aitzol Gil de San Vicente. Isarote Etxea. Ekaia Muskibar. Eta Lai Kruse. Barkatu, gente. Eskerrik asko, eskerrik asko. Lander, Baina eskerrik bideo asko. guztiak batuta zenbat minutu ekoiztu ditugu hemen. Ronda relampago, ez baduzu asmatzen, urrengora. A ver. Zenbat minutu guztira. Zutamaneko kanalean dauden bideo guztiak. Entre 3 y 4 horas. Hora ez da minutuak. Ez dira minutuak, baina... Vale, zure... 6 ordu. Vale? Ordutak esan daiteke? Bai. Venga. Venga, bost. 6 ordu. Joder. Zehazki 324 minutu. Badira, Badira. Badira otxailan Me llena de orgullo y Ez satisfacción. den polita, Azkenengo galdera, errastirentzako, ez? Zure txanda da. Zenbat bizita guztira dauzkagu gure kanalen. Gutxi gora bera, porque YouTube bizitaekin hor dago, baina bueno. Bi. Ronda relampago. 3. 5.000 inguru. Bisita? Bai. Guztira? Guztira, bideo guztiekin. Bideo guztiekin? Bideo guztiekin. Vale, a ver. 2000. 3.000. 5.000 amaika. Wow, amaika. Eta basoa dudarik gabe. Osea, bueno. Zeba punturekin esan. Zenbat puntu... A ver, Ni hirugarrena, okerrena. garazi. 4 punturekin. Bigarrena Lander, bat, 3, 4, 5, 6, 7, 8 punturekin. Eta errasti... Bat, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11 punturekin. Basoa... Errastiren txako. Zorionak errasti. Zorionak. Merezita. Baina,
Hasieran- Familia guztiari dedikatzen diote gaurko oroigarri hau, benetan saria dudari gabe zuekin Kaspa urte moment. osoa pasatzea izan da. Eta bueno, Julenen aitari eskerrak ematea besterik ez daukagu. Hori da, Gaurkoan... eskerrik asko. Nola berizena? Pedro. Pedro, eskerrik asko benetan, Bueno, Pedro, eskerrik asko, Pedro. moltes Eta Mertxeri ere, eh? Eta Mertxe ere, bai, ere, gaurkoa eskerrik asko, Mertxe. eskerrik asko. Hombre, plano aldatzen da, eta Julen. Wow! Bueno, Lehenengo eskerrik plano asko, aldaketa. Baina- gaurkoa izan da bapulea da bat. Bai. Baina esan behar dizut gauza bat. Hasieran esan dizuet Olentxero gure podcasta ikusten duela. Bueno, gure podcasta. Zutan baneko kidea dela. Bai. Arpidetuta dagoela YouTubera. Eta dirua, Bai, eta dirua Patreon ematen du. Bai, bitartez, bai. ez, dirua uzten du. Orduan, ez du bakarrik baso batek. Ez, orduan ia saretu ingo nahi. du baso batek. Se Olentxero ez da Olentzero, Juan Zaigu, Jope. audiovisualera danera, Mesedez poskatu, intentzioare, Lan asko itea. lan asko Ala, itea, eske- eta gutxi kobratzia. Ai, txointo jauna derrentzat. No, pues Ai, es que, ama. a ver. Julen, eskerrik, Olentzero, eskerrik asko. Edan zutan ban. Jantzazue. Jolin. Ai, baina Jantze, barkatu da, Estrenatu beharko da, ez da? Jantze. Hartzazu eta ja, hau da. Ja, ez dago arazorik birrarekin, ez da ja Ez, dana hemen. gu- Ya Guardia está, estrenatzea. San Miguel mauak Nahi, Nik eta... uste dut ja dela Ni momentua bakat. Ez bagillau dakatzu nahi. Champaña irekitzeko, Bai, ez da. eta Hori basoetan... ¡Ay, qué follón! Baina ez da, Ai, eske, a ver, arazotxoa daukat, eske puskatu egintza. Ze lotxa. Alambrea eta ja ez zen A ver, detiriki. ekarri. Que no, baina eske moztu ingozea. Enez moztuko, hombre. Bai. Ze moztuko naizela. Nolaxe oso ondo garazi. Ai, amazte ona. Bale, baina nik ez dakit irikitzen hau, eh? Ala ere, zuek basoa... Nola bale, irikitzen da? kontuz- Ez baino, apunta. Baina, Julen, garbituzu pixkat basua o hola etorri da fabrikatik? Bai. Garbitu dut. A ver. Kontuz, lámpara! Ez, neri, Pizka bat atera behar duzu, eskuarekin. Pizka bat Hola, atera. giratu eta goraka. Eta Ez, gero, hola, ez, hola, amaieran ez. ja, Hola. cuando esté a Ai, ez punto... da, bai. Hortxe. Hortxe, ateatzeko. Badijo. Apunta. Baina utzi atera dadin. Hostia, orain. Baina, Bulta, Bai, ara. Are. Kamerara. Kamerara. Eta kontuz honekin, ez. Kamerara. Ez. Orain, Hortxe. Ara. Baina apuntatu Eta area. kontuz likido. Apa, txotx, venga, earki. Kontuz, a ver. Bueno, hau, gainera ez da txampaina, hau kaba da, kaba ona, gure lagun... Pedro eta Mertxe. Pedro Mertxe, eskerrik asko benetan. Eskerrik asko, moltos Pedro gracias, eta Mertxe eskerrik asko. Bueno, zukera mezu. Ez niko pa, ni zutan maneko. A ver, Mercedes. Ez que nik okupatuta dakat. Hemen gara gardoa. A ver, baso hontan Gretaren omenez, mesedez. Mercedes, a ver, barkamenak, A ver, broma zan. Eh, Baina, konstientek ez gehala oso ekologikoak plastikozko basoak erabilita, ez? ez, Ez gea, bale, bueno, ordura autokritika ez gea, baina, bueno. a ver, Mercedes... Hernanin bai, baina ez gaudenez Hernani. Zenbateko birapena Alde gu izango plastikoa da erabili. Aupa plastikoa. Iapa! Ez, hori ez da gia, bale? Hori ez da gia. Ez dakit kontratu. Baina, gaur gutxien importa una baina podcasta gaur da. oso gaizkegia egiten eta konstiente gera. Ez jarraitu gure eredua, mesedez. Oh my gosh. Oh my god. Ai, ama, de hecho, es que, bueno, penarekin geratu naiz gauza batez egiteaz. Baina tira. Zenbat sekzio inditugu eta zenbatkoa? Zenbat sekzio. Sekzio. Zer da sekzioa, lazer. You touch my tralala. Bai, din dong. A ver, Julen, eran dezu. Eran dezu. Ez? Bai. Egin dezakegu un blemble. Egin dezakegu un blemble. Bai. Zer da blemble? Un blemble. blemble. Aritu Azkoitin blemble. egiten da, eta azpeitin ustete bai. Bai, azpeitian oso... Bai, azkoitin, bai, Nik Azkoitian ere Baina bai. nun dago azkoiti, zer da hori? Kosta horora. A ver, Julen, hori da spoiler. Venga. Hori da spoiler, Julen. Inoingo dugun blemble, bale? Jarraituko dira zute mesedez. Bai, Jarraitu arrizute, bale? Bai. Hau ez da bat ere kaspa, izango... Bueno, kopak danak eskuan. Ea ba, nik esate dena errepikatu. Eskerrik asko, Eusko Julen. gudaria. hori esan. Ah, bale. Eskerrik asko, Julen, Hamblem, Kopa hori! Hamblem, hori.
Txirriasta, txirriasta! Txirriasta, txirriasta! Altzako pari, altzako pari! Altzako pari! Yo! Barrura! Venga, gora zuntan bat! Gora! Nabaritzen da, ordaindu dala, Bai, Uste udola, eskerrik ordaindu asko dira. Peio, eskerrik asko Merche, Pedro, Peio. A ver, zein ninguna izan pentsatzen, zein zedekan buruan. Peio. Ze Peio. Tira, agian beste sekzio batera joteko garaia da? Bai, zurea. Bai, zuria. Nerera? Bai. Bueno, nereak zentzua, erabateko zentzua dauka gaurkoarekin. Julen, de hecho, errealizazio pixka bate gaur ez da batera gaizketorriko, Libre nago. Vale, irikigu nire noten aplikazio mentxe daukatelako txuleta, gracias ikusi. Ez dut ikusiko. Bueno, tira, Julenekin ikusi dugu nola gaurkoan, Julen ez dugu ikusten bezan telebistan. Ja, Ez que, ari da. esan errun ze igual zeo Julen ez da. Ya está. Otsaian hasi ginen, aipatu dugun bezala, otsailaren batean, Kaoren lehenengo saioarekin, eta zein izan zen gure lehen aparizioa sarean, baldakigo. Zau. Kaixo guztioi, ongi etorri Kao saiora. Urte bete lanean egon eta gero azkenean hemen gaude gure proiektu txiki hau zuei aurkezten eta gero espero dugu gustoko izatea. Kaixo Julen Díaz, zer modu? Kaixo, abentxe, ondo. Dena kontrolten, Julen! Biolander. Bueno, eta zure ondo gure supertxoa. Bai, nirekin lander dago. Hau izan zen gure lehenengo agerraldia. Zelotxa. A ber, bere, zuek ikusten duzue, segundutxo batzuk besterik ez dira, baina guretzako asko balio du, izan ere, bidoan aipatzen den bezala urtebete ginelako aurretik. Eta gero, Zionen, ustezagun hau argi. Hau zen, bigarren eguna grabaketa egiten genula. Geratu ginen lehenago, eta atazan egin gaizki, egon ginen 5 ordu hor sartuta. Bai. Eta atazan horroroso. Gainera eske... Eta ordu urrengo guna geratu ginen berriro, eta ja, bigarren Zenbat aldiz edo... orduko? Lehenengo eguneko depresioa, Bai, Izan joan zen ginen etxera... kristonak. Urtebete lanean egon ondoren izan zen, hau ez da viablea, hau ez da Eta hemen posible. Eta hemen gaude. Eta hemen gaude... 6 ordu, nik hauenekin. 6 ordu eduki jarri ditugu YouTubeen euskeraz, benetan arro egoteko zerbait dela esango nuke. Eta honek- 2000 ikustaldi. 5.000. Eta honekin gehiago, Hori hori gure lehenengo agerraldia. Urrengo bideoan ikusiko duguna da, guri ilusioa handia egin zegoen deskubrimentu bat, eta izan zen Julenen lokuzio gaitasuna. Buah, no lo cuento. Todos los años, miles de jóvenes terminan sus estudios y diferentes formaciones Ya. para pasar a Joder, ser Iván. parte de la empresa Izan zen, común, buah, brutal. el Estado. Eta bai, alaxe da, entzun duzuen pertsona hori Julen da, garazitze, sorpresa izan genuen guaratzen Nik zera. kristona, lehenengo adiz, de hecho, entzununean, ze hau guri lehenago bidalizigun pixkat ikusteko ea nola geratu zen, eta nik ikusi nuen eta bideo erdian konturatu nintzen Julen zala. Lokutatzen zebilena. Bai, Ausartu nintzen. Baina, aluzinatuta geratu nintzen, eta gaina testua oso landua, eta gero ahotsare bai momenturako oso prestatuta, oso gustora, bai Nik oso entzun polita. nuen ere bai, jo. bueno, hau Julen, zorionak, benetan, zure lokuzio maila oso altua izan zen, lokuzio maila oso altua izan etzena, agian landerrena izan zen ikusi. Onderreko saioan, artista ezberdinak dugu, hemen zuzenekoak egiten, miratzen dagoen estenatoki improvisatu hontan. Urrengo astean, dena ondo badijoa, lehenengo kapitula estenatuko dugu. Egongo dira hemen bere diska berriaren 3 abestiak. A ber, bakizute zen bagarren toma izan zen hau. Baina, okerrena zen, Zenbat izan toma zela grabatu toma genuen. oberena, Bai, bai, eta bai. egon ginen igual ordu erdi, eta jo lehen grabatzen en plan de, estás haciendo muy bien. No, o sea, enagarria benetan. Oso ona. De hecho, ez zegoen egin nahi, ez zegoen egin nahi. Ez zegoen Eta, egin nahi. esageru, lander mesez. Eta hor super geisajito, super geisajito. Eta Baina igual, begira. hogei aldiz. Eta begira orain, hemen,
Begira, hemen. Segurako solturarekin, Ekarri zerbez. Eta... Bai. Eta bai, OTR-ren estreinuko bideoa izan zen ura. Non da OTR, Lander Llorens? Hori bai galdera ona, a ber, igual Txan, horrek txan, txan. esplikazio bat behar du. Politikaria ematen duzu, hori bai galdera ona. Hai ho! Ez, a ber, esplikazio baka. Egonda aldaketa bat, lokalian, eta bueno, Ui... Tu bertaroan altzaude, Lander. Claro, es que Lander laurotatik gaztetxoena da eta orain hasi zaizkio. Hormonak egoten. Bai. Iletxoak ateratzen Vale. eta horrelako gauzak. Zutillak, eta bueno... Eta bueno, egongo da lokal aldaketa bat, eta OTR 2024 bueltatuko da. ¿Cómo que 21 esan dezu? 24 esan de. Porque ez dakit noiz bueltatuko dan. Bueno, Así que, Itxon. coming soon. Orain aukera polita esplikatzeko, oaintxe bertan ez gaude ez, betiko egoitzan, aldatu bera, eta bueno, obrak daudelako. Betiko egoitzan gaude, obra- baino kortinak, atzeko kortinak aldatu dira. garbitzera bidali ditugu. Hau berez kroma da, osea, hau dena... Ez, baina bueno, ze, Hau, bueno, hau ez da egitazko... Roma. Hori da, ba hori da. Bueno, eta guk gutxitan oroitzen dugu, baino egia esan gogoratzen garenean segurako oroitzapen politiak ekartzen dizkigu Madrileko bidaiak, ikusi. Venga. Nere kamera. Loquillo. Baina estatuko hauteskundeak aprobetxatuta, guk kamera kotxean sartu eta Madriderako bidean gaude. Ni hori irakurtzen super interesante. The feelings. Hori ere egia da. Jose ondo pasa genuen, Ai! Borratzen duzu autostopar, oza, restopari. De hecho, horratzen Horrible. norke neukan. Bai, Aitzona bat. aitzona bat begira, txen demora guztian, tío. Pistaten estos son dela eta. Nik ez negoen. Lander Mallorca, zegoen. Eta Lander, zu nuntzinan? Mallorcan. Nik horrez negoen, nik pixkat beren dago torgintza. Baina gero etorri Baina iritsi zinen Madrilera, iritsi Bai, zinen, A ver. iritsi zinen eta geratzeko. Lander, Bai, beste geratzeko moment, eta puteatzeko pixkate bai, Puteatzeko diozu. Bai, puteatzeko rolloa da. etorri zan, lagundu zuen puteatzen. De pixka. hecho- jaio naiz putatzen. Horretako jaio naiz. Orain ikusiko duzue nola Garazik eta Landerrek guri, Bai. bueno, zerbait Eta Egia da. gauza bat Egin esan zigun. Ona. beti gelditu naiz gauzakin gehiago egin behar nuela. Nik Ai, ez dio asko nutzi. segillo. Nik ez dizu Vale. Asko segillo egin behar Nik ez- nuela. oraintxe ikusiko dugu Ikusiko dugu, zer bai. egin ziguten bi hauek, baina hau off the record esaten dena, zer gertatu zen? Bai. A ber, A ber, mesedez Lander. es que iPhonea daka eta erakutsi nahi du. Bere iPhone berria. A ber. Vale, ez, esaten genuen, zuek guri, bueno, faenatxo bat egin zenigutela, baino kontatu beharra dagoena da off the record, ikusi duzuen nola iritsi ginen autoan, sekulako ordu pila bat bidean, Bai. iritsi ginen apartamentura, La Latina auzoan, Bai. eta zer gertatu zen gau horretan. Zer gertatu zen gau horretan. Ba, ez erona. Bai, Esan genuen, goiz jumer gara goera, bihar sekulako, bueno, grabaketa txarra daukagulako, eta zer pasa zen, Julen Lander? Julen Lander Ondo. zuek izan zinatelako Markatu, bukatu genuen goizeko bostetan txino baten. Ondo pasatuko nuela. Hoi noiz izan zen. Da lehenengo gaua, Ba, zu zu Mallorcatik etorri berri. iritsi Ni zinenean. Madrid nien ez Eta da, teari ez egon. Ez, junginak goizeko bostetan, beko txinora erostea, hori, Bostetan? bai, goizeko Bai, bostetan bostetan. nilo neon, no? Ez, eta munduan Bai, geneukan bai. diskoteka bat traperoena. Ah, patez. Eba. Xoko. Xoko Bones. Xokora ez ginen jul. Si amoditan logen. Ah, vale, bai, egia da. Eta bakarrik eran genuen ura. Hori da. Ura eran genuen, 12 lo geuden, eta urrengo goizean hau gertatu zen. Ai, amanera hotxa, ai, amanera hotxa. Ai, Que resaca tenía yo aquí. ai, ama. Eta esan genuen, danak zazpiterritako gora. Ai, barkatu nera hotxa, Ikusi. Esbastika diru dizu. Egia.
Ni fresko, goizia. Ni espero, Ia dutxauta. Lander dago. Esan genuen 8etan. Bueno, zazpiterri 8. Eske. Puro guazen ura botatzea. Aurpegia. Eta kumia. Es que mira ze chorrota, Baina gutxi botan nun, que yo botaba nun, joder. Eta Julenek Eta sekulako Juleni- erreakzio izan zuen, mira, ke ha pasado? Errepikatzen, gehiago botaba nun. Eta horrela hasi genuen gure kao Madrilen, Pero, ¿qué está pasando aquí? Ondo zaude, Garazi. Zarriti juntos. Aian maze suste manditen. Ay, botaka, Bueno, eta... Bueno, eta hori zen da esan kontrakostarri zen ETV-ko saio bat. Marca registrada. Bueno, eta sekulako resakatzarrarekin nola altxazinen zu, Lander? Ja? Garazi ikusi genuen sekulako jetuakin baina duzu. Fresko. Beti bezala. Fresh, super Ez que fresh. gainera, a Dutxa ver, juntzan, Junginan Azpare. etxe azpiko txinora, erosi zituzten rollo ramen hauetakoak irakiteko Komo, mikroondasean, zer ari, bai. Bueno, izan zen desproposito bat, lehenengo gaua, eta oraindik egun osoa geneukan grabatzeko aurretik, ez dakit, ikusi, hau ura bota eta ondoren izan gatako gozaria. Bueno, zuko mazten, no? Hau txa oso ondo. Kaixo, gaur da... Ba, la hostia da. Gosari hau izan zen la hostia. Barkatu nire hitzak. Kier, kapia. Kapia! Beharra. Potxoli! Ematen dugu hor ez da irreality batean gaudela edo. Neri! Abaguardia! Azkae. Zen azkagarri. Baiek abeste, no? Olako. Barkatu errazi. Ai, horror. Ai, madre mía. Dios, ondo pasa genuen, Bai. Ai, ama. Bai, ondo pasa genuen. Hau izan zen lehenengo goiza eta eguna... Eta horrela birai osoa. Adi gaude! Osea, venga, tío! Animo! Haitzu garazi. Ja, nahi batzu, Madrileko bideo jartzen dugu osorik, eta ikusten dugu, eta ja. Bota, Eta hau da, errastiren lana. Hola nik ebai, Bota horrengo. Bai, jalaxe da Espainiara esako kongresuaren parean aurkitzen gara une honetan. Hau artezpenik gabe. Politikariaren gaur Madrilera, ni kongresuaren beste aldean aurkitzen naiz. Oraindik politikariak ez dut ikusi, baina pentsiodun asko aurkitzen dira hemen kongresu aurrean. Mira, errasti. Joder, zuek bi haserre, que yo lloré luego de agobio. Cabrones. Hau, komentatuko dugu, Hombre, patinez. Ai. Komentatu. Hace Lander patinete. izan zen, egun horretan. Barkatu. Guztio, ezakit nola esan. Zubi, zubi. Bai, zubi ez. Barkatu nik txutxeak erosi ditun eta en la vida txutxeak eroste ditut. Bai. Lander, Lortu zuen. izan zen gure coacha. Bai, ezakit. Gaina lan dejatzen super serio, gaina esan duen. Sekulako ajea geneukan. Cristo mal rolloa, no sé qué. A ver, mal Eta rolloa, Lander bai, egon gauza zen batzuk. hor, Barkatu, guztion artean. Lander eta nik den positibos. Bai, hori zutan izan. Surfean txen. Ni dago Osea, positiva. a ver. Ni gero agobiatu nintzen eta esan izuen, basta ja. Ni gauzat ez dakaz esateko, osea, nik ez dut ia ez errezan. Osea, ez dut rekonatzen ia ez. Baina, Zoze, tal, baino que Lo que cuenta es la intención. Txak, eta... Ez baino goratzen ez ni ona super agobiada eta de repente ascensorean ni naiz oso negartia, vale? Ni ja negarrez eta de repente Lander
tio, garazi ez duratzen zehazan negarrez, baino zue bien jarrera ez da normala, guazten denak, ondo portatzea. Eta denak, bale, bai, venga. Eta, Neiz aita etxo antzekoa. eta esango gauza bat, oso politikoki zuzena aztena, baino, juntzitzegu pasaten gure aserrea tragoak hartzen genituen bitartean, eta bukatu genuen horri ikusi dugun, rekreatiba... Gila. Egun bertia izan zan. Hombre, claro, Ui, a ver, ara, egun bakarri egon ginen Madrilen. Eta... Jo, nola aldatu daiteken eguna, oraintxe ikusi dugu. Nola aldatu daiteken Bai. eguna. Eta hor, azaltzen jaten zu eta zu dantzan makina batean, baina kontatu nortzen makina horren jaun eta jabe. Tipa bat. Oso frikia zan, Baina neska hori, Baina, puta ama. No, baina zan tipo bat. Ez bizian, Ez tipo bizian. baina, Bai. baina tipoak nahizun, tipa bezaino nahizan, baina tipa hobea zan, esken, fijatu nintzen. Ni bakarrik tipo ikusi nuta. Kompetitibidad. Bai, pika zegoen. Pikea zegoen, baina tipa nire ustez hobea zan. Osea, Bai, osea... Tipa hobea zan. bai. Bai. Baina, en plan, nire ustez tipa juten Ez gara posizionatzen, baina... txapelketetara eta horrela, Bai, osea, baina Ez, oso Bueno, Oso, errasti. Noiz Itxoin. amaituko da? Eta 5 minutu zian, ez? Ya está, eta azkenekoa. A ver, eta nik orain galdera, deski igual ja iritsiko dia, ez? Matxak jateko momentua. Matxak orain jan, eta gero jarraitu. Eitxo, azkenekoa, ja bukatzen da, sekzioa. Eta... Honekin nik uste programa indeu. Ja, bai. Horregatik, matxak jan eta gero jarraitzen dugu lander. Ze pasa zen ikusi dugun guztionen ondoren. Zer dago? Hau da horrein. Bi ovario bota genitu nor, Eta bi ovario. kao bukatu Eta zen. kao bukatu, eske, madre mia. Hain Kriston esperientzia txapa. txarra izan genuen Madrilen. Fatal. Kau. Bukatu Kriston txapa, egin zen. koratzen niko endiran, sarrera buruan dakate. Kaixo, ongi etorri kao saiora, urte betez lan egin eta gero hemen gaude, eta geratzeko etorri gara. 3 saioren ondoren agur esan Agur, genuen. osea, eso triste. Zugarratzen zara, Lander. Ez. Bueno, baina... Osea, bere... Ez que nik kauko soinu teknikaren nintzen. Osea, nik ez nakan ezer ikusteko hor. Gogatzen ez gaina, hasieran, ez gela... A ver, baina normalen... Lagunak ez ezer, baina Lagunak jungian, juntzinaten en plan, ai, rollo, abrazo, tal, eta nire ditzen nintzen, chaval, Bakar. qué vergüenza. No me pienso abrazar con esa peña. Olako... Qué feo. Eta, bai. Zei txusi. A ver, baina Soy telebistan baino, programak es que ez du kantxeratzen sentitzen. dituzte, ez? En Egia, plan, egia. telebistan zuzaude programat egiten Bai, eta ai, telebistako bai. nagusia dator eta venga, kanpora, ez? Gure programa propioa esaten du, venga, kanpora, beste bat. Ba, autokritika, eta hori Ez oso zuen, ez garrantzitsua zuen da. arrakastarik izan, eta punto. Bibi... Bueno. Garazi banator zure Bai, proposamenarekin. ez egin zen zuen, oain, eske ja ordu eritxi, ja amabiak isixe, eta bueno, guazen hartzea mahatxak, eta bueno, gero ja, urrengo urtean argitartuko dugun saioan, ba, Lander eta nik, ba, parte hartuko dugu, baina Hori da. Errege eguneko saioan. Hori da, hor bai. Baina, bueno, gaur Remember bezala utziko dugu hau. Vale, ondo irutzen zait. Bueno, parte hartu dugu, ez? Komentarioak egin ditugu, eta, bueno. Osea, a ver, negatik nahiko. Así que... Ez dakit ikusi duzuen Landeren Ai, egia. mikrogoina zer den. Hori da, bueno, eta hau da, arazoak konpontzea. Osea, bai. Donde tú ves problemas, Kontatu zer Asier pasa, ve Beitu, soluciones. Bai. Bitu. Pum. A ver, Lander, kontatu zer pasa den, zerrate dugazu mikro hanka hori. Ba, kolako gauzak gertatzen dira, no sé. Bera, hau txampa motila da, daude 4 mikro eta 3 hanka. Eta nere errua denez, porque yo soy el responsable de audio. Ba, Así, detalle txikitxoa, detalle txikia. zintatesa, jarri txampainai, okabai. Tesa marka da, ez esan hori. Vale. A ver. Okabai jarri, zinta pixkat, hortxe, eta mikroa. Bueno, eta matxak. Ordan matxak. Matxak, bai, mese. Bueno, a ver, Guazen. ordu eritxi da, jarri gure betiko telebista kanala matxak jateko. Bueno, eta orain bai iritsi da unea urte beteren ostean. Bai, tik-tak, ya está, urteari agurre esan behar diogu. Kanpaika. Ba. Llama.
matxak eskoan, A ber, hauek laurdenak izango dira? Bai, hauek laurdenak, esan du kuartos laurdenak. Bai. Vale. Irazte argitxo. Hortxe, kanpaika da gure Bai. telebista publiko nazi. Hortxe, kanpaika da, bat! Ah! Bez! Ero! Gure patasetan. Gau! Bost! You say, ho, ho, Eharrak, benetan. Jende gutxi hiltzen da, Bueno, honekin bukatu deu, no? Ose, honekin bukatu deu, ja, ose. Munduko urte hasirarik isi. Nin... Urte berrion guztioi eskerrik asko. Hori ez da baina. Zeona, bueno, eskerrik asko urte berrion gora 2020, gora! Gora! Gora bihotzak! Gara bihotza. Venga! Ai, hello! Venga, ahora Sutaman! Gora zuta manga. Este ha sido, señores, el peor programa que hemos hecho sin duda. ¡Vaya!